Bueno, arratsaldeon, hasi gogea, dakizuen moduan, Azpeitiko udalak osasun mentalaren inguruko jardunaldiak antolatu ditu. Lehengo astean hasi ginen, lehengo ostegunean, eta depresioa eta suizidioa gaitzat hitzaldia izan genuen Xabier Lertxundi eta Inigo Antxorregirekin. Gaur berriz, biziraun elkartekoak etorri dira, eta horren ostegunean, ordu berdinean eta mentzen, azokako bilera gelan, mahai inguru bat, izango da Garbine Larrea eta Aitziber Garmendiarekin, eta moderatzaile, dinamizatzaile Intza Erostondo. Eta gaur, hemen Agustin Arkizia, etorri da, biziraun elkarteko kidea. Biziraun elkartea Euskal Herriko elkarte bada, zuek zarete sortzaile, Euskarazpanago, Agustin eta Eba, Biloire eskerrik asko, Eba Bilbao, eta Agustin Arkizia. Lanbidez, zuek etzerate honetaz dedikatzen, baina Agustin Unibertsitateko irakaslea da, Euskal Unibertsitateko Gipuzkoako errektore orde, Eba berriz erizaina da lanbidez, eta, esan dute bezala, biziraun elkarteko sortzaileak, eta biziraun elkarteak suizidioz hildako familiartekoak, kideak hildakoen elkarte bada, eta taldeak pixka bat laguntza talde bat, eta espazio bat sortzen duzue, ikastaroak ematen dituzue, hitzaldiak, eta gehiago ez duke lusatu nahi, baina bai adibide bezala jarri, Euskal Herriko Unibertsitateak udako ikastaroetan suizidioari buruzko jardunaldiak antolatzaile zaretela, eta horten ere uztailean izango dira, eta gero Agustin uste hitzengo dezula, zuk aukeratu programaren aurkezpena izango da, eta besterik eskerrik asko Biloi, tortzeagatik, eta bukaran tartetxo bat izango dugu solasaldirako, banderak, eta pixka bat tertuliatxo bat egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko Edurne. Ni izatez, lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidapenagatik. Izatez ez duarra naiz, jaiotzez aizarra zabalagoa, baina tira, horregatik beti izarra zabala agertzen denez ez duarrak esaten didate, zehatiken jartzek aizar, han sortu nintzelako, ez? Baina, bizitzak beste sonalde batera eraman ninduen, baina, Azpeiti oso kutxiniko dut, hemengo institutuan 4 urte pasan dituelako, urte zoragarriak, eta etorri behar nuenean nire oroitzapenak duela urte askotakoak dira, 40 urtekoak, oroitzapen honak guztiak ere. Edurnek esan duen bezala, guk biziraun elkartea sortu genduen 2006an, guri zoritxarrez semea galdu zitzaigun, 2013an, eta garai hartan guk nahi gendun pixka bat ulertu, honen atzetik zer egon zitekeen, ez? Hemen ez genuen gana zerre, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta joan ginen Barcelonara lehen da bizi, eta gero Madrid leruntz, ikustera zehan bazeudelako elkarte batzuk, eta guri gertatutakoaren antzeko zerbait gertatutako jendea. Eskuzabaltasun osoarekin hartuak izan ginen, baina guk nahi gendun zerbait gehiago, oso urrun zegoelako hori. Eta erabaki gendun jakin gabe nora gindoa zen 2016aren bukaeran elkartea. Biziraun elkartea. Suizidio bidez hil direnen gertukoentzako, familientzako espazio abagune bat sortzeko asmoarekin. Batez ere gure helburu nagusia da, eta hori ezin daiteke ahaztu da, elkar laguntza taldeak. Horretan sinesten dugu. Horretan hasi ginen, hasi Bilbon egin ginen, ala beharrez, bez geneki olako nuen hasi, eta eskatu genuen lokal bat, udalari eskatu genien, eta gure bileretak augusten ziguten. Gero egia da pandemia etorri zitzaigula, ja akordioa daukagu Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultatearekin, eta gaur egun Gipuzkoan ere bi taldea dauzkagu. Araban orainik ez daukagu, baina ziurazki momenturen batean mugimendu hori ere egin beharko da. Orduan, batez ere horretarako sortu ginen. Gero egia da beste gauza batzuk egin behar izan ditugula, besteak beste hitzaldiak, gero eta gehiago daude, bere alde hona badu,
esan nahi du honek sensibilizazioa pixkanaka badola, gai oso ilune izan arren ere oraindik. Baita ere hezkuntza sailarekin proiektu nik uste nahiko interesgarri batean gaudela, 6 ikastegietan. Hezkuntzak ere honetaz ere hitz egin dezakegu nahi baldin baduzue, baina suizidioaren prebentzioaren arloan ezin daiteke osasunari dena bideratu. Hainbat agente daudelako gai honetan lan egin dezaketenak, eta horietariko bat hezkuntza da. Eta gero bukaeran aipatuko dut, guretzako 2017an hasi ginen, baina uda ikastaro bat antolatzen hasi ginen. Oso ondo ez genekigun jendearen aldetikan, jendea esaten dudanean, ze uda ikastaroetan hemen ja unibertsitateko txaketa jantzikoet, gutxi gora bera 200 bat ikastaro antolatzen ditu, suizidioaren inguruanen antolatzen zen, baina zen akademikoa, eta gun egin duen gizarteare begira zerbait antolatu. Ez genekiun ze erantzun jasoko zuen. Gure sospesarako ezin hobea izan zen, eta geroztik urtero antolatu dugu, eta gero eta gehiago izan dugu, beraz, horrek esan nahi du gizarteak, baduela, eta gero hori bukaeran aurkeztuko dut. Ni saiatuko naiz ordu eta inguruan, gai nahi zen, gardenkiak gaztelaniaz jarriko ditut, eta hitz egin euskaraz egingo dut. Ondo iruditzen baldin zaizue, horretan gelditu ginen. Orduan, puntu horiek buruz, sartu erten batzu egingo ditugu. Sakontasun maila, kasu honetan ezinezko da ordu bete batean. Baina gutxienekan kontzeptu batzuk bai, oinarrizko kontzeptu batzuk. Kasu honetan erreferentea Antonia Jimenez, Madriletik datorra. Eta berak hau dio. Suizidioari buruz bizpahiru kontzeptu eman barbalira, arrazoi bat eta bakarra ez dagoela. Arrazoi bakar batengatikan pertsona batek nekez bere buruaz beste egingo du. Gero, pertsona batek suizidatu ala ez hor egoten da ambivalentzia horretan, eta milisegundoak izan daitezke hor erabaki horretan egon daitezkenak, nahiz eta hori beti planifikatu egoten den, ez da inolako arrazori gabe inork ez duelako erabaki hori hartzen. Bakardadaren kasuan, esaten duena da, normalean suizidatzen den persona oso bakartiz detintzen da. Pentsatzen du, arazo hori berak bakarrikan ikusten duela, eta hor maiz ez dira asko idatzi zuzten dituztenako harrak, eguneko gehi batek edo horrela, baina patroi bera jarraitzen dute denek. Eta denek jartzen dutena da, eurek euren burua arazo bezala ikusten dutela. Beraz, hor bakarrikan zetitzen dira, eta bakarrikan eman behar diotik irten bidea, egoera horri. Orduan erabaki izaten den normalean badoa zela. Eta beste elementu bada impulsibidadearena. Impulsibidadearekin bakarrik ezin daiteke esan pertsona batek suizidatuko denik ala ez. Baina zenbat eta impulsiboagoa izan, orduan eta elementu gehiago dauzka horrelako zerbait egiteko hori ere egia da. Beste elementu batzuk ere egon behar dute, bai ala bai. Baina esaldi hau da importantea. Normalean, behin-behinekoa den arazo bate irtenbide emateko garaian, suizidioa, ez dio irtenbideek ematen. Eta pertsona horrek jakingo balu suizidatu ondoren ze triskantza emozional sortzen duen bere inguruan, seguru nago gehien batek ez duketela egingo. Ez dira jabetzen, eta perbersio izaten dena da, eurek eure burua arazo bezala ikusten dute, arazoa eurentzat eta arazo inguruan maite dituztenentzat. Beraz, arazo horri eta sortzen duten arazo horri irtenbide emateko esaten duten nibanoa eta arazoa konpontuta dago. Eta ez dira jabetzen aldi berean sortzen duten arazoa asko handiagoa dela eta soluziorik ez duena. Beste bide bat hartu bera esaten dut, eta bakoitzak bere bide hori aurre egin beharko dio. Bueno, datu batzuk. Zoritxarrez, telebistan ez dira gehiagi ateratzen, baina komeni da datu hauei buruz informazio bat izatea, gero talotxo bat jarriko dut. Euskal Autonomia Erkidegoan, heriotz ez naturaletatik lehendabiziko elementua da. Violentzia matxistarekin aldetuta bider 75 gehiago dira, suizidio bidez hiltzen direnak. Euskal Autonomia Erkidegoan saiakerak egunero 10 dira gutxienik, egunero.
eta estatistikoki frogatuta daude gutxienik 2 egunetatik behin bat hiltzen dela. Azkeneko 10 urteetan gutxienik 1.600 pertsona hil dira, suizidio bidez. Gutxienik suizidio bakoitzeko 6 pertsona guztiz ikututa gelditzen dira. Eta hemen, gazteen artean, Euskal Autonomia Erkidegoan lehendabiziko arrazoia da. Bueno, horiek badira elementu batzu kontuan hartzeko, eta galdera izan daiteke eta zergaitik anitzaio honi jaltzen behar den bezala, hori beste historia bat, eta nahi baldin baduzue, gero galderetan nik nire erantzuna emango dizuet. Datu batzuk. Iturria kasu honetan, nik erabiltzen dudana da Estatistikako Nazio Institutua, INE delakoa. Istripuetan begiratzen baldin baduzue, 2000 urtean 6.000 hil ziren, eta hor, 2006 urtean, gogatuko zate nola puntuekin da jarri zituzten, eta hor, beherakada ikeragarri bat egon zen, eta 2021 bateko datuak, 20koa jarri ditu, ze beste gainontzeko elementuetan, suizidio bidez, 2020koa direlako azkenekoak. Baina, jeistea lortu da, prebentzio kanpainak potolak daude. Jabetzen gara, eta ondo eginikoa da, nola ez, tartan bizitzak daudelako. Indarkeria matxistagatik, eta zorionez hori ere pixkanaka badoa, eta zoritxorrez, gizonezko batek emakume bat hiltzen duenean, gero bere burua suizidatzen du. Ostia. Txoi markatu, hau ez da egin nola den. Bere buru, bikotea hiltzen duenean, emakumea hiltzen duenean, bere burua suizidatzen da, eta maiz, suizidioan berri gehiago izaten dugu horrelako gertaren ondorioz, eta horiek dira gehienez ere 50. 4.000-tik 50. Uneko batera ere ez dira iztien, beste gainontzeko 89. Estatuari buruz ari gara, suizidioen bilakaera hau da, 3.000-larenetik 4.000-era joan gara. Baina fijatu zaitezte honekin. Hau niretzako importantea da. Bi hauetan, 2000 urtean, 2.600 pasatxo zeuden. Eta 2020ko datuekin, hau 6.500era pasada. 2.600etik 6.500era. Horrela, bapatean, iruditzen zaizue zuen inguruetan begiratuta gehiago hiltzen direla duela 20 urte baino. Erantzuna da ez. Erantzuna da hemengo jende piloa dagoela. Baina ez daude erregistratuak, ze erabiltzen diren irizpideak oso zorrotzak direlako, suizidio bezala konsideratzeko. Oso garbi egon behar du, ze bestela beste multzo horietan sartzen direlako. Eta 11 kotxe istripu, 11 ustekabeko eriotz, suizidio dira. Orduan, dimensioa berak datu ofizialetan oinarrituta handia duen arren, oraindik ere handiagoa da errealitatea. 4-3 gizonezkoak dira. Baina saiakerak 4-3 emakumeek egiten dituzte. Urtean estatu mailan 11 dira, eta saiakerak gaur hemen 2 ordu terdi egongo gara, hor saiakera badia egingo da. Orduan, badago zertan lan egin, ez? Eta azkeneko datu bezala, 2020 urtean, suizidio bidez hildakoak, suizidio bidez hildakoak beste gainontzeko guztiago baino gehiago dira. Askoz gehiago dira. Eta besteetan, zorionez berriro diote, hor badaude prebentzio kanpaina, hor badaude zenbait neurri jartzen dira, baina alde honetan ez da deus ere egiten. Zerbait egiten hasi da, baina oraindik egiteke dagoena asko da. Mitoen gainean sartu irten bat egingo dut. Ze hemen ere badaude, entzuten ditugun gauza batzuk, eta zenbait kasutan ontzat ematen ditugu. Baina, askotan, gehienetan, kasi guztietan esango nuke, gezurrak dira. Hil nahi duenak, ez du deus ere esaten, besterik gabe joaten da. Eta hori ez da agia. Maiz gertatzen zaiduena da, joan ondoren,
bere azkeneko egunetako, orduetako ibilbideak ikusten hasten gara, eta arrastoak ikusten ditugu, nola guzti dituen. Arazoa da ez ditugula identifikatzen. Eta horretan egin behar duguna da lana. Identifikazio lan horretan. Baina arrastoak gehienak ikusten dituzte. Edo justu kontrakoa. Esaten duenak ez du egingo. Behin da berriro esaten dabilenak ez du egingo. Ez, behin da berriro esaten duenak zerbait esaten ari da, argi gorri bat piztu zaio, edo horren pasabanek behin da berriz esaten digu, bere buruari begiratuta, berak semaforoak erabiltzen ditu, eta bere buru ezagutzen hasi da, eta bere semaforoak erabiltzen du. Berde nagoenan ondo nago, laranja korean hasten naizenean zalantzen jartzen naiz eta gorria daukadanean badakit zer egin behar dudan. Hemen semaforo gorriarekin dabiltza. Eta hau ere kontuz honekin. Suizidioa erabiliko dut, ez dakit ingurukoek kontuan arna izaten edo ez. Serioagoa da. Kontu izan, normalean horri buruz hitz egiten ari baldin bada, ja buruan bueltaka dabilen zerbait dela, eta laguntza eskatzen hasi dela. Ez dakit nola, baina laguntza eskatzen hasi delako. Aurrekoaren antzekoa da hau. Suizidio buruz hitz egiten duenarekin, alegia, bakarrikan ingurukoengan nolabait arreta piztu nahi du, ez, serio hartu mesedez. Gutxinikan laguntza hori eskatzeko gai baldin bada, ez da gutxi. Lehen aipatu dut ezaugarrietariko bat inpulsibidadearena dela, eta egia da, hainbat arrazoien artean impulsiboagoa baldin bazara, agian azkeneko momentuan ambivalentzia horretan erabaki horra izan daiteke, baina hori ez, horrekin bakarrikan nekez persona bat suizidatuko da. Ze hau, normalean aurretikan prozesu bat egoten delako. Gero komentatuko dugu prozesu hori zein izan daiteken. Hau ere oso edatua da, gotogatzen naiz aurreko urtean, Orion eman genuen hitzaldi batean, gaina nik uste persona hori zonalde honetakoa zela, eta berak esaten, hau seguru, persona batek behin da berriro esaten baldin badu, egingo du. Bueno, asko dira, zorionez, bere momentu txarra pasa zuten, nork ez du momentu txarri bizitzan. Dena la rosa kolorekoa da, edo urdinikoa da, beltza ere izaten dugu noiz behinka, ez? Horrun ez pentsa hori, behin da berriro bueltaka dabilenak beste egiten bidirik ez duenik. Hau oso arriskutsua da. Uste izan dugu oso, ez dakit, oso behean dabilen persona batek bapatean hobekuntza nabari bat duenean, atera dela. Ez du arazorik. Beraz, bere gainean egon beharrik ez daukagu. Justu kontrakoa da. Bere egonez inorri, beragia aurkitu dio bidea. Eta aurkitu dion bidea hori da joatea, eta horrek lasaitu egiten du. Ze berak etzekien, nola atera, sufrimendu egoera hori zigirten bide eman. Eta aurkitu dionean irten bidea, lasaitu egiten da. Eta guk kanpotikan uste dugu justu kontrakoa dela. Horren kontuz horrelakoa gertatzen denenekin, eta ospitale batetik ateratzen denean ere horrelako zerbait gertaliteke. Horren kontuz. Hemen ere maiz entzute dungun zerbait da, herentziaren kontua. Familiartekoren batean norbait suizidio bidez hil baldin bazaizu, kontuz. Hori da elementu bat, hainbat elementuen artean. ADN katearekin hori ez dago inundik inora ere zientifikoki frogatua. Beraz, hori ere zalantzen jarri berreko zerbait. Antolatu dituzuen jardunaldiak kontu daude, osasun mentalari buruz. Eta hor ere azken aldi honetan entzuten dudan zerbait da, eta kontu sartu berreko da, osasun mentala suizidioa. Binomio hori ez dezagun elkarrekin lotu. Ze kalte handia egiten dio, momentu batean buruko arazoak dituen persona bati. Eta buruko arazoak edonor izan ditzakegu. Eta gauza bera, suizidiarekin lotuta. Suizidiaren gaian esan dugu ez dagoela arrazoi bat eta kakar bat. Bat baino gehiago daudela, dezente egoten direla. Ze gai izango bagina aurre ikusten zein den arrazoi bat eta bakarra, irtenbidean horreza litzateke. Horren aurrean egin beharrekoakin eta kitxo.
Ez, hori baino konplexuagoa da. Eta horregatik prebentzio lanetan horrendik ez gara behar den bezala sartu. Horren, lotura hau zuzenean ez egin mesedez. Ze asko direlako, suizidatu direnak eta osasun zerbitzuetara agertu ere egin ez zirenak. Agertu ere ez. Hau ere uste handi bat izan da, eta ez orain dela urte gutxi arte, esango dut ze kate den, zer kateak, Franzino, ez dakit entzutea duzuen kazetaria, zer kateko Franzino, claro, onartzen zidaten duela 2 urtera arte, eurek ez zutela hitz egiten askatasun osoarekin suizidioari buruz. Ze uste zutelako, gaizki ulertua, horri buruz hitz egin ezkero, gauza da nola hitz egin behar den, baina hitz egin ezkero, suizidio gehiago egon zitezkeelako. Orduan, garbi dagoena da, bizitzako beste gainontzeko arazo guztiek bezalaxe, jakin behar duguna da lehendabizi zein den horren dimensioa eta ondo hitz egin hori bai. Ez esan nola hil den, ez dakit, hemen gazte batzuk ikusten ditut, baina abitsi nola hiltzen, dizioik, nik uste garai bateko hoberena zela, eta gazteen gantzirrara sortu zuen, bere heriotzak, baina zuk sartzen zara duela 3 urte hiltzen, eta agertzen zen bat baten nola hiltzen. Horrelakoak ez. Edo, heldu hauak zaretenok Robin Williams. Robin Williams hiltzenean, atera zuten nola hiltzen baita ere. Ondorio izan zen, metodo bera erabiliz, 150 igo zela, estatu batuetan, suizidio bidezko. Orduan, trataera kaskarra ematen badima zaio, argazkiak jartzen badima dira, zergaitik argazkiak jarri. Azkenean, ez dut esango komunikabidea, baina duela gutxi argitaratu zen argazki bat, eta hemen lehendabiziko gaztea horrela suizidio bidez hiltzena esan, Jokin Severio, zuetariko batzuko bateko esate, onjarri binbulina dela eta bere buruaz beste egin zuen. Eta jarri zuen argazki hura. Zergaitik jarri duzu argazki hori. Argazkiak ez dute deus ere laguntzen, metodoak eta ez dute, baina naturaltasunez hitz egin behar dugu, istripu bidez hiltzen den bezala, suizidio bidez ere heriotzak egon badaudela. Ez eskutatu. Ez dira arriskuko personak. Arriskuko personak dira, zoritxarrez lehendabizi beste bat hil duten persona hori dira. Indarkeria matxista, erabiliz, persona bat hori bai direla. Hori bai aurretik joan bertzutela. Baina beste gainontzekoak duten patore eman komuna da, sufritzen ari direla. Arriskua euren buruarekiko dute, ez beste inorekiko. Hau ere, kontuan hartzekoa da batez ere, inguruan gelditzen zareten ontzat, eta hori aste honetan gertatutakoa komentatuko ez, lagun batek, beste gehi batzuei buruz hitz egiten, eta esan zidan aizu, badakizu aurreko astean ubenetakoa da, onartuko didazu ez dut esango zeharrietakoa da, baina bengoa da, Gipuzkoako bat. Horrelakoan anaiak suizidatu egin da. Eta zalantza dut. Mezu bat bidaliko diot persona honi, bai ala ez. Eta esatenen, Iñaki, zalantzarik gabe. Zuretzako persona hori importantea baldin bada, mezu bat bidali eskertuko duelako. Honekin ere antzeko zerbait gertatzen zaigu, hurbildu ala ez hurbildu. Hurbildu mesedez. Ze horrelako egoera batean dagoena, bere burua bakarti sentitzen du. Pentsatzen du munduan beste inork, bera bezala ez dagoela beste inor, eta lehen esan dudana, soluzioa dela joatea. Orain bai, hurbiltzen garenean, aholku esango dut, merkerik ez eman. Isilik egon. Negarrez hasten badima da, eusteko gai izan. Hitzegin nahi badima du, hitz egiten utzi. Eta agian zenbait hitz gogorta potolo erabiliko ditu. Eta mesedez, berak zuengan konfiantza hori jarri baldin badu, zuek egon hor. Ez etorri eta esan, bueno, joan egin behar dut, ordu erdi bat, eta joan egin behar dut. Radikalizatu egiten gara, eta ordun laguniko berena izan arren ere, klik-klak egiten zaizue bizitza guztirako. Hor momentu horiek oso kritikoak direlako. Hemen ere uste da, persona helduak edo arazoak dituztenak bakarrekan suizidatzen diren.
Egia da, pertsona helduen kasuan, datuei begiratuta, nik neu pentsatzen nuen, eutanasia legearekin zerbait konponduko zela, zoritxarrez eta konpondu. Ze jarri dituzten baldintzak gogorri direlako eta hor sartzeko. Niretzako da, bizitza pertsona duina izan behar du. Bizitzeko garaian da hiltzeko garaian ere bai. Eta gaur egun eman zaion irtenbide niretzako behintzat ez da duina. Eta hor, arazoa daukagu gizarte moduan. Baina honek esan nahi duena da, gazteak ez direla suizidatzen, eta hori ez direla. Ez da egia, zoritxarrez gazte pilo batek. Eta gazteak esaten dudanean oso gazteak. Ez, 17, 16, 15, elkartean badugu 14, oso gazte direnak. Eta azkenekoa da, ezin detik eperbehinitu. Suizidioari buruz, hori hor dago, eta horren aurrean, eta guk justu kontrako esaten dugu. Ezer egin gabe ikusten dugu gorantz doan zerbait dela. Zerbait egiten hasi gaitezen. Espero dezagun, hau hori da, haure prebentzioa da neurri batean, horren gauzak aldatzen hasi gaitezen. Alarmak, nondikan zer ikusi daiteke, lehen aipatu dudan Edurne Pasabanen semaforo gorri hori. Ahoz esaten direnak. Ikusten baldin baduzue esaldi negatiboak esaten, agur esaldiak, eta ordura hartetzuen ezer esaten, horrek esan nahi bueltaka da bilera. Bere burua ez duela bat ere ondo ikusten eta soberan dagoela. Bizitza ez du gustoko, ez dio zentzurik aurkitzen, eta oso gertuko dire pertsonaia esaten die joateko asmoa duela. Normalean, osasun sistemara ez dira joaten azkeneko puntu hauek esatera. Lehenago oso gertukoak direnengan, eurentzako konfiantza benetako garrantzia duten pertsonei esan diezaiakete. Eta ahoz esan ezarren nola identifikatu pertsona bat horren inguruan bueltaka dabilela. Jarrera aldaketa, bapateko jarrera aldaketa bat ikusten baldin baduzue. Ordura arte nahiko alaia zen, baina bat batean hasi da, eraten hasi da, droga hartzen hasi da, bere burua uzten. Hemen baditugu bi kasu erreal, opariak eta beretzako importante diren elementu batzuk oparitzen hasten baldin badu bere gertuko personengan, badugu kasu bat, 14 urteko pertsona batena, bere lagunari esan zian, ostiral batean, astelenean klasera joaten ez baldin banaiz, hau zuretzat. Hau importante izan da horrein arte zuretzako, eta baina zuk gordego astelenen arte eta astelenean joaten ez baldin banaiz zuretzako. Hori agurra zen. Joan da. Ez zuen identifikatu. Eta justu kontrakoa, gertatu antzeko zerbait esan zion, eta pertsona hau joan zen ikastegiko tutoraren gana esan ez, hau da gertatu zaidana pertsona honekin. Eta gaur egun eskerrak ematen dizkio lagun horri, gai izan zelako identifikatzeko eta pertsona hori normal dago. Lehen berarentzako importanteak ziren afizio, lagunak utzi, kezkatzekoa dira horiek. Ja, hor buruei bueltaka dabilenean hau da urrungo fasea, ja planifikatzen hasi da. Ja informazio bilketa bat egiten hasi da, eta hemen badago zeregina. Zeregina handia dago. Atzo Estatu Batuetako hilketa horretan, sareek egiten dutena baino gehiago egin beharko lukete. Badiduriz, sare sozial batean, ordu lehenago esan zuela zer egin behar zuen. Eta gaurko teknologiarekin bizitzak tartean daudenean, hori saiatu beharko ginateke zerbait gehiago egiten. Eta gaur egun ez da egiten. Eta teknologia jakintza badugu horretarako. Gazteekin, euren berri, euren egoera emozionalaren berri askotan sare sozialetan esaten dute. Helduok, ez ditugu hainbeste erabiltzen gure sare sozialak, edo gutxienik ez gara horien gana iristen. Posible litzateke horiek identifikatu eta horien aurrean beste erantzun bat ematea. Gaur egun ez da egiten hori. Bere garaian, sare batean ez dut izenik izango, guk uda ikastaro batera ekarri gendun, eta esan zigun,
Aizu, bueno, horrelako zerbait sartzen denean gure sare sozialean, bapatean ateratzen da telefono bat. Eta esan nion bai, baina esan nion gaztelaniaz bakarrik daukazu, euskaraz edo gailegoz edo jartzen duzuenean ez da zer agertzen. Beraz hori konpondu dezakezue, baina hortik haratago joan behar duzue. Behin da berriro bilketak egiten baldin badabil, automatikoki harremanetan jarritzazue. Hori ez da inbesteko astatzen. Hori oraindik egiteke dago. Eta ja kezkagarria dena da azkeneko. Ja elementuak erosten hasten baldin bada ja erabaiki hartu dut eta ja joateko. Hemen ez dut denbora gehiegi galduko, baina bai jakin behar duzuena da, guk badugu Euskal Autonomia Erkidegoan Eusko Jaurlaritzak sustatutako suizidioa prebenitzeko estrategia bat, 2019ko ekainean aurkeztu zen, horri ibili ginen, gu ere, eta hortikan ateratako elementu batzuk komentatuko ditut. Hau librea da, edozein nabigatzaileetan sartzen baldin bazarete. Eta arrisku faktore batzuk identifikatzen ditu, bakarkakoak, osasun mentalarekin lotuta egon daitezke, baina berriro diot, ez pentsa bakar batekin nahikoa denik, ez pentsa, ez dute horretara simplifikatu nahi. Faktore psikologikoak eta nortasunarekin erlazionatutakoak egon daitezke, aurretikan saiakerak egin baldin baditu edo ez, segun eta gaitzen bat baldin badauka, gaitz fizikoren bat baldin badauka, eta etorkizuna beltz ikusten arazten baldin badio. Faktore genetikoak, lehen esan dugu hereditarioa bai ala ez, elementu bat izan daiteke. Adina edo gazte direnean, edo heldu direnean. Eta sexuarena ere, hori ere bai. Lehen esan dugu, saiakerak 2-3 emakumeek egiten dituztela, baina gero gauzatu 2-3 gizonezkoak dira. Eta inguruko eta soziofamiliarrak, aurrekoarekin jarraituz, historio familiarra, bere maila sozioekonomikoak ere horrek eragin bat izan dezake, nahiko isolatu baldin bada, horrek ez du gehiegi laguntzen, ze besteak beste bere egoeraren berri, berak bakarrik dakielako, eta ingurukoek ez dutelako horren berririk izaten, ez? Hau ere, badakizue, ez da gehiagi hitz egiten, ez dakit hemen gelan badagoen, baina, psikiatren inguruan suizidio asko daude. Ez dute gehiagi hitz egiten, baina polizien artean ere suizidio pilo dago. Ez da gehiagi izaten, baina horrela da. Orduan, guk eskura baldin badauzkagu norbere burua hiltzeko elementuak horrekin arrasto egiten da, dudarik gabe. Gero horra daude elementu kulturalak ere bai, segun eta nondik datozen hor txoke handi bat egon daiteke, eta gero osasun sistemetara iristeko zailtasunak. Dauzkagun baliabideak asko edo gutxi izan guk sarrera bat baldin badaukagu, aukera gehiago izan ditzakegu. Gero hemen egin genituen, 5 adinen arabera mailaketa bat bezala. Zerrek babestu dezaken persona bat, ez? Eta hor dauzkazu ez nahi sartuko, batean zehau astun xamarra izan daitekela, baina oso gazteak direnean, azkenean hemen elementu importanteak dira, familia, komunitateak, egoera fisikoak, emozionalak, klaro, hemen hezkuntza emozionala dago tartean, hor badago hezkuntzarekin lan handi bat egin behar dugu. Eskolan ere badago zeregina, baina hemen dago ja harremanak hasten direnean, eta harremanak hasten direnean hor momentu honetan, niko batzen, ez nik ikasten nengoela, zegoen hori, baina maina hontan dagoen bezalakoa bullyingarekin dago arazo ikeragarria. Ikeragarria. Duela gutxi baita ere deitzen ziguten Donostian kasu batekin bullyingaren ondorioz suizidatu egin zen. Horri nola aurre egin, ez? Eta hori desente gertatzen da, barrez? Hori da zaindu beharrekoa. Gero, helduagoa denean, beti emozioa hitz egiten ari gara, baina bizitza independenteago baten aldekoa gara, baina gazte hauek, zeuek nahiko gazte dira, ez dira jabetzen, bere adinagatik, eurentzako arazorik handiena guretzako txikikeri bada, baina adina daukagulako eta bizitzak erakutsi dugulako. Eta ez ditzagun gutxietsi arazo horiek, eurentzako arazorik potoloenak direlako. Orduan, hemen ere osasunarekin ari gara, emozioekin, bizitza independenteak,
Transizio hori, lanerako transizio hori edo unibertsitateko salto hori. Eta gero beste bi hauek, ez? Lanean gaudenean, zerrek eragin dezake. Ze hori inoiz entzun izan da, eta estatistikoki ez dago frogatua, eragin izan dezakela bai, baina krisi ekonomiko batean, nik lanik gabe gelditzen baldin naiz, horrek arrisku ikeragarria du suizidatzeko. Horrekin bakarrik ez. Ez baldin badaukazu, dudari gabe, babes gehiago daukazula. Baina hori bakarrikan ez da izango arrazoia. Hori baina arrazoi gehiago behar dute. Nik ezagutzen dituz oso diru gutxi, langabezian daudenak, baina bizitzari beste era batera begiratzen diotenak. Eta benetan baloratzen duzuna da, diruak balioa badu, ez daukasunean balio bat ematen diogu, baina diruaren balioa, benetako balioa oso txikia da. Oso txikia da. Zoritxarrez horren benetako balioaz berandu jabetzen garela. Eta pertsona helduetan, lehen esan dizuet hemen, zaindu beharreko kolektiboa dela, eta azkeneko datuetan 2020an, 2020koak, hogeikoa bakarrikan hartuta ezin daiteke, tendentzia da markatu, baina nirik eskatzen eman kolektiboa bada. Lehen esan dizuet, onartu zen eutanasiaren legea, baina ez dio irtenbide duinik eman. Eta hemen, zoritxarrez, asko dira, eure burua, euren inguruko entzat hor bai, eta hor, hasi gaitezke hitz egiten, suizidioa librea den ala ez. Hemen, ziurazki, zonalde honetan, eurek jabetzen dira askatasun osoarekin, ze aukera dauzkaten. Gazteak direnen ez diote horrelakorik, ez dute horrelakorik ikusten. Itxutu egiten dira, beltza ikusten dute eta beste irtenbiderik ez. Hemen, momentu batean, nik neuk ere garbi ikusiko gano, ez daukat irtenbiderik gaitza bat daukat. Baina egia da, osasun arazoak ez baldin badauzkazu. Zemat eta aktiboagoa izan, gizartarekin zemat eta harreman gehiago izan, erresagoa da. Gero hemen badago elementu bat baita ere, eta ez gaizki hartu, fedea baino gehiago da espiritualtasuna. Horrek asko laguntzen du, batez ere horrelako zulo beltz batean sartzen zarenean. Zentzu bat aurkitzea zure bizitzari, zentzurik ez duenean, nola aurkitu zentzua. Hor zulo beltz horretan egon garen ontzako, nola raionik argi izpi hori nun aurkituko dut, nundikan begiratuko diot. Eta ez da fedea izatea, fedearekin arazoa asko dauzkadalako, baina bai, zer egiten duten. Orduan, goaz Aristotelen gana goaz, Platonen gana, hasierara goaz, gizarte hiperteknologizatu honetan. Orduan, laburtuz, faktore babesleak horiek izan daitezke, gaitasuna izatea arazoi aurre egiteko, eta inguruneari dagokionez, osasun zerbitzu on batzuk baldin badauzkagu, hauek ekiditeko aukera baldin badago, norbere buruari min egiteko aukera, sare sozial on bat baldin badauzkagu, eta harreman familiarrek edo zenitartekoekin ona baldin badaukazu. Eta lehen esaten duena. Espiritualtasuna, religiosa baina gehiago espiritualtasuna sinesten duenik. Aldiz, ze elementu dira momentu batean erabaki horrak izan daitezkenak suizidioara bultzatzeko, ez? Gertaliteke lehen arazoa baldin badauzkagu zerbait berezia gertatzea, zuretzako oso importantea dena, eta hori izan daiteke gazteetan adibidez babikotarekin puskatu egin duzula, edo gertaliteke beste arazoa dauzkazulako bapaten esaten dizuete lanik gabe gelditzen zara, edo desauzioak eta ikusi ditugunean hori izan daiteke bat. Desesperazioa dakarrenarekin, bullyingarena komentatu dugu, zer esanik ez hau, gehiagikeri sexualak eta tratu txarrak jasaten dituztenean, genero indarkeria tartean dagoenean, eta gero beste bat, eta gure aurten sartu dugu, honekin ere egunduko sufrimendua dagoelako, identitate sexualarekin. Gure ikastaren aurten, eskaera izan dugunez, LGTBI kolektiboari bere harrera berrezi bat egingo diogu. Guretzako bi sartu ditugu, 3,
baina horietariko bat hau da. Kolektibo horrengan baita ere, egia da, Ekai bere suizidatu zenean, horren berri igual gehiago izan genuela, baina hor badago atzetik egunduko sufrimendua. Familiak, zer egin dezakegu? Normalean, ez beti, baina normalean, momentu kritikoak oso goian daudenean, alegia egon ezinean daudenean, ez dira beti horre egongo. Iritsiko da momentu bat, bajatzen dena. Orduan, jabetu gaitezen horretaz, iragankorra dela. Alden neurrian bere ondoan egon. Hau esate arresa da, jabetzen naiz honetaz. Esate arresa da. Ahal baldin bada bere buruari min egin dakiokeen elementuak edo alde batera utzi edo saiatu gutxienikan, zoriengan oso hurbil egoten. Eta krisis hau, suiziderako urratsa hau, ez da mugagabea izango, mugatua da. Batzutan ordu gutxi batzuetakoak izaten dira, oso goian daudenen eta joan egin behar dutenen, eustea da, beste batzuetan egun batzuetakoa, baina asteak nekez irango du. Horri izan behar dituzu eskura, dagoeneko tratamenduan baldin badago berarekin harreman bat izan behar duzue. Badakit zertaz hitz egiten ari naizen, arlo pribatu eta publikoa biak ezagutzen ditudalako, baina ahal baldin bada harreman hori normalizatu egin behar da eta badakit adin nagusikoak direnen zailtasunak egoten direla, baina hor harreman hori normalizatu beharko genuke. Inguruko pertsonai ere jakinarazi, ze maiz gertatzen zaiguna da suizidarekin tabu bat izaten jarraitzen duela, bere garaian beste tabu batzu beneken euskanean bezala. Nik hemen azpeien ikasten nengoela, garai hartan tabua zen, iesa zen. Nik batzen naiz nire adinekoak, izenik ez dut esango, baina nire adinekoak nirekin batera ikasterakoak, zestoan pilo joan ziren. Baina hori tabua zen. Zen hitz egiten gai horretaz. Zorionez hasi ginen. Minbiziarekin ere, nik arreba bat minbiziarekin izan dut. Baina, klaro, hor estigma bat zegoen hor. Horretaz ere, pixkanaka hasi gara, indarkaren matxistarekin. Berandu, oso berandu egi, baina hasi gara. Honetaz ere, eta ematen diguna da, etxean horrelako zerbait baldin badakogu, ez diot inori esango bada ez bada ere. Ez, zergatik lagungarri izan daitekelako momentu batean. Eskura izan hau, gero komentatuko dut, aurreko astean, asteartean konkretuki, estatuak martxan jarri zuen telefono bat, eta horri buruzko baliabideak esaten dudanean, komentatuko dut hori. Baina eskura izan hau, ze bat bi hori erabili behar baldin bada deitu eta etorriko dira, eta funtzionatzen du. Ez dakit premiarik izan duzuen, baina lehen esan duguna, norbere buruari min egiteko elementuak aldendu, alden neurrian. Berak lo egiten duen lekuan, albaldin bada, claro, hau esatea oso horreza da. Nik 6. batean bizi naiz da bai, beko solairuan egon nahiko nuke, bai, baina horretarako dirua behar, eta izu. Nik bapaten hori aldaketa hori egitea ezinezkoa dut, esatea oso horreza da. Baina hemen elementu hauek kentzea adibidez, botikak eta kendu ditzakegu, hori bai. Kontuz hauekin ere, ze gertatu zaigulako, kasu batean, gazte batena, nik ez dakit nondikan lortu zituen paperak, eta joan zen duela gutxi, botika batera eta piloa lortu zituen. Zorionez harrapatu zuten, baina saiatu zen, ez? Eta galdera zen, nola arraio eman dizkiozu honi pilo hauek. Etxean paperak lortu zituelako, orduan hauekin kontuz. Familiarentzat bakarrikan sama hori hartzea handia da. Orduan, banatu baldin badaiteke konfiantzako jendearekin, eskatzen dena handia da, jabetzen gara, jabetzen gara. Baina, hor desesperazio egoeran dagoenan norbaiten laguntza behar du. Ze bakarrikan sentitzen baldin da, berarentzako sentimendurik okerrena hori da. Munduan ez dago inor niri laguntzeko prest dauden. Ez dago inor, bakarrikan dago. Orduan, lehen esan ditugunak ez dute errepikatuko, baina osasun mentalekoekin badakit zertaz hitz egiten ari naizen, batzutan. Alerta egoerak lehen aipatu ditugun horiek begiratu.
Eta gero, bosgarrena, oso nekagarria da. Benetan nekagarria da, zure inguruan horrelako bati egustea. Orduan norberak ere zaindu egin behar du. Orduan zaintzeko importantea da saretxo bat inguruan izatea, norberak ere bere burua zaintzeko, ze bestela norbera ere gaixotu daiteke. Arrisku handia dagoelako. Norbera ere gaixotzeko. Orduan mesedez, ahal baldin baduzue, hau duela hilabete gutxiko elkarteko bati gertatu zitzaion, eta esan zigun, begira, badut lagun bat, kanpoan ikasten dagoena, eta lagun honek bere bikoteari esan dio, ez dagoela ondo. Eta bikote honek lagun bat suizidio bidez galdua zuen. Eta kezkatua zegoen bere neska lagun honek zer egingo ote zuen. Bera bizi zen lekutikan ikastera 600 kilometrotara joan zen. Eta gure elkarteko kide honi esan zion. Aizu, zer egingo dut? Motxila berak, bere gain hartuta zeukan, eta etzekin zer egin. Gurasoi ere etzien esaten. Eta zen ginen, egin behar duzuena da, berarekin hitz egin, eta mesedez, gurasoengana hurbildu dadila. Gurasoek ere uler dezaten. Maiz gertatzen zaiguna da, eta orain lehen komentatu dizuet, hezkuntza sailarekin gazteen, 6 ikastegietan hitzaldiak eta ematen ari garela, gazteek gurasoengana ez dute hurbildu nahi izaten, zergaitik euren ustez ez zaielako ulertuko. Eta lehen da biziko euren erantzuna izaten da, ez, nire gurasoi ez ezer esan. Eta esaten baldin baduzu banoa. Horrelako mehatxuak entzun eta ikusi izan ditugu. Orduan, persona honekin hitz egiten, lortu zuten gurasoi izanaraztea, gurasoekin ere hitz egin zuten, eta zorionez bideratu dute eta lasaitu dute. Hemen guk esaten duguna da hitzari zoritxarrez garrantzi gutxi ematen diogula. Gizarte aurreratu honetan denborarik ez dugulako aurrez aurre begiratuta hitz egiteko. Erasoa da pilula batzuk eman, eta ea pilula horrek persona batek egin beharko lukeena egiten duen. Ba ez du egiten. Pilula beharrezkoa den momentuan, baina horrelako egoera bat irten bide emateko ez. Pixkanaka amaitzera noa. Eta hemen jarriko dizkizuet lau baliabide, zuentzako lagungarri izan daitezkenak. Jakintza zuen norbaitek suizidiori buruz zerbait gehiago jakineko balu, gure webgunean ere badauzkagu, gure baliabideak eta bar, baina hemen, badago edozein nabigatzaileetan jartzen baldin baduzue osakidetza, osasun eskola, suizidioa jartzen baduzue, horrelako zerbaitetara iritsiko zarete. Interneta funtzionatzen du, ez da? Seguro? Oantxa, pentsa. Bueno... Hostia, baina ara. Bai, join. Bai, antzera gota guet. Arriba igual, ¿no? Ez, hemen da. Hori. No funciona. Lasai, ez da zer pasatzen. Lasai. Pero eurenak esatezun bezala, no funciona. Internetak ez du funtzionatzen? Ez. Edurren lasai. Ez, bakarrik handa, Konektatzea ez dira. Bueno, gero hitz egiten duen bitartean konektatu eta sartu naiz. Hor dago osakidetza badauka atal bat, eta hor ondo dago, baita ere laguntza eskatu ziguten da pixka bat osatu gendun. Hor bisitatzea, norbait interesa baldin badu ondo dago. Gero hor badago aplikazio bat, prebentzuik izenekoa, euskaratu ez dago, igual Andoneri izan beharko diogu, laguntzen digun euskaratzen. Eta hori lagungarri izan daiteke, ze da aplikazio bat eta gazteentzako, hori ebak askotan egiten du, berarengana hurbiltzen direnean eta gaztei esaten dugu, hor jarritzazu
era, bueno, baliabideak eta agertzen dira, nahiko txukuna da, era, bi elementu batez ere, telefonoak, zuretzako importanteak direna, eta 4-5 telefono. Eta zen, zuretzako zein da bizitza hontako importanteena? Niretzako importanteena da, nire ama. Nire ama, besterik bat daukazu, bai nire laguna. Eta ebak esaten, nire ere jarri bada espada. Horren, 3 persona nahikoa dira berarentzat, 3 edo 4. Beste atal bat badu, argazkiekin zuretzako oroitzapen onak direnak. Nahikoa dituzu 5 edo 4, ez 50.000, sareetan agertzen diren bezala ez. Benetan zuretzako zein dira, begira, hau eta hau, jarri argazkiek. Horren, momentu kritikoetan eurentzako ere hori alde batetik nora jo dezaketen eta argazki horiek lagundu dezaketen. Gero badago Eusko Jaurlaritzak jarritako telefono bat, gaztentzako da, zeuk esan, 116 11, eta honek ere laguntza ematen diete. Funtzionatzen du, nik uste nahiko ondo funtzionatzen duela. Eta azkenekoa da, lehen aipatu dizuedan telefono hau. Hau, Zapaterok agindu zuen aurreko urteko abenduan, boletinean argitaratu zen, eta hor, begiratu negoen, 5 hilabete beranduago etorri da. Lehengo asteartean martxan jarri zen, eta nik asteazkenean deitu egin nion. Deitu egin nuen, Perurenan funtziona edo no funtziona? Pues no funtziona. Lasai, Edurne, lasai. Eta 20 minututan egon nintzen, esaten zizkidan gauzak, pasuten nolabaiteko logika, baina galdera bat egin nion. Aizu, nik deitzizut Euskal Autonomia Erkidegotik. Hemen, horrelako egoera datean persona batentzat, ze baliabide edo dauden badakizu? Eta erantzuna ez zaidan batera gustatu. Hori nabigatzaile batean aurkituko ezu. Amigo. Orduan, oraindik lanean daude, egingo dute, denbora bat emango diot, hemendik hilabete batera, eta antzeko galderak egingo dizkiet. Erantzuna maila berekoa den, ze, klaro, hilabete batean ez baldin badute aurrera egiten. Hor, entzungo dituze denetarikan. Egia da guk, Euskadin suizidioa prebenitzeko estrategia landu genuenean, eskatu genuen telefono bat, sarbide bat izan zaten, indarkeria matxistarekin dagoen bezala, hainbat elementuentzako, baina hortik gero baliabidetara bideratu behar da. Arazo zein da, telefonoa jartzea erraza da, baina gero nola bideratu beharret. Hori zailagoa da, hori komplikatuagoa da. Gida batzuk nahi baldin badituzu irakurtzeko, hauek doakoak dira, denak. Eta hauek dira, horra ikusten duzuen erakunde honek argitaratutakoak. Oain berritze prozesuan daude, eta hauetariko erakunde honetako presidenta baita ere Uda ikastaroa ekarri behar dugu, ea, sortea dugun da gida berria aurkezten digun. Baina, irakurtzen nahiko erraxak dira. Interesa baldin baduzue. Eta gero, zuentzako liburuak irakurtzea gustoko baduzue, hauek dira liburu batzuk, pile bat daude, baina hemen adibidez hau, Mauro Kastelenen ere ginen hau kazetari bada, suizidioa, bere lanbideren bidez jaso du, baina komunikabideen aldetik baita ere albisteak nola ateratzen diren, honek bere aita suizidatu zitzaion, hemen denetarikan dago, eta azkenekoa da Rokamorak, aurten argitaratu da, Alejandrok, hori da gurekin kolaboratzen duen psikiatra bat, humanista da bera, eta esan zigun liburuari goitikan behera begiratu eta kritikatzeko. Kritikatu zaio, zehar lo behagotu behar dituen, eta berak bere eskusa bat osoarekin esan digu, beste liburu aterako materiala eman diagula. Zenbait kasutan lagungarri izan daiteke dokumental batzuk irakurtzea, asko daude, Esan bezala gure webgunean badauzkazu batzuk, eta Jon Sistiak egin zituen, heriottzaren inguruan batzuk. Eta gero, guk ere parte hartu izan dugu ETBek egin izan dituenak, ura hunditan edo ETB bian 360 gradu. Eta bukatzeko, ordu betean esan dut, honen berri eman nahi dizuet. 2017an, gu hasi ginen Uda ikastaro bat antolatzen herritarrentzat. Iruditzen zitzaigulako
beharrezkoa zela, eta batez ere guri gertatutakoa gertatu ondoren, inoiz ere zelako hitz egiten, aizu, suizidio bidez hil direnentzako horientzako zer dago, desagertuta bezala gaude. Eta goatzen ez, 2015ean, uda ikastaro batera eba joan zela, eta galdetu ziola, no toca. Pero no toca nunca. Zergaitik ganez, gogorri gehalako. Hori gogorri gehal. Horren 2017 hasi ginen, ondo joan zen, 2018an hobeto oraindik, 2019an sartu zen lehen da biziko 10 artean, pandemia etorri zitzaion 2020an antolatzen jarraitu gendun, 21ean ere bai, egundo karrakastarekin, eta aurten ere bai, eta aurten elementu hauek sartu ditugu. Lehen aipatu dizkizuedan bi kolektibo xaurgarrienak, xaurgarriak hor utziko dugu. LGTBI kolektiboa, eta persona helduak. Guretzako hiek pena merezi du horri buruzko hausnarketatxo bat egitea ze arraio gertatzen den horiekin. Gero baita ere, hau politikoagoa da, Jose Antonio ez da gehiagi guztiko, baina nahi duguna da jende aurrean esatea izu, gure estrategia santu hori nola dago eta ze asmo duzue. Eta lehendabiziko egunean, nik beti esaten nuen, nila kutsatuan nago, ez naiz bat ere objektiboa, baina hiritarren iritzi jakin nahi dut, ea aldatu ote den ala ez, zerbait suizidioaren inguruan. Eta 3 begira da. Eta hemen, bueno, ez dakit entzuna duzuen, Dani Alvarez, hau da Radio Euskadiko kazetari bat. Gero, honekin nahi dudana da bera, baina baita ere kazetaritzaren inguruan nola ikusten den hau, ze bilakari izan duen. Koldo Martínez senatari bada, gaina justu albistegietan atera da baita ere hor, ez dakit entzuten duzuen Radio Euskadin, feliz, ez dakize, jueves, gaur da, oztokuna dago, bai, feliz jueves hor, eta honek buru hitz egin dut, esan behar dio, begira, ministrarekin hor. Honek ere nahi dudana da Madriletikan politikariena, hau begira dau nola ikusten da. Eta 3. da, Iñaki Subijana. Bueno, Euskal Autonomia Erkidegoko justiziako epaitegi goreneko presidentea da bera. Eta 3 ere persona oso sensiblea dira gai honekin. Horren, 3 begirada horiekin, aber zer esaten diguten. Eta 2. egunean, horko persona batzuk ezagutuko dituzue. 2. egunean, bueno, alde batetik beti kanpoko norbait ekartzen dugu, Monse Montes etortzen da, edo dator gidak landu dituzten hauetakoa, horren nahi duguna da alde batetik beti nahi izaten dugu, suizidio bidez hil direnentzako zer egin daiteken, eta berak bere esperientziaren berri emango dugu. Eta baita ere gazten suizidioaren prebentzioaren inguruan zer. Baina hemen, landuko dena da, orain lanean ari garen proiektua. Ez zaude bakarrik proiektu horren ondoriok eta erakutsiko dizkigute. Sorburuan Edurnek esango digu, noiz sortu zen da zergaitik, berak azalduko digu. Gero, Anak hitz egingo digu, Ana Bergarak hitz egingo digu emaitzei buruz. Itsasok hitz egingo digu niretzako etorkizun ikeragarria duena, heziketa emozionala esaten dugunean ikastegietan eure jarri dute esperientzia pilotu bada, eta da espazio lagunkoiak. Zer da espazio lagunkoiak? Berdinen artekoa, eta hor esperimentu nik uste oso polita dela, eta detektatu dira kasuak. Detektatu dira, inoiz inori ezer esan ez dietenak, suizidioaren gainean. Horren hori laguntzen ari gara. Gero hemen, ezagutzen duzu Aitziber. Aitziberrek hitz egingo duena da, deigarri egingo zaizu, berak komentatuko du, datorren astean, berak esan dezala, nik neure ikuspegi emango dizuet. Aitziberri lehengo urtean, ze deigarria da, 10 urte pasata gero nola atera denen gaizkarekin, ez? Nik baneukan, bere berri, baina berarekin harremanetan jarri nintzen programa egiteko garaian, beak, bai, joango naiz eta bar, baina lehengo urtean gerturatzen ari zenean, nabaritzen nuen urduritasun puntu bat zeukala. Ze lehendabiziko aldia zelako publikoki hori esan behar zuena. Eta hor mai inguruan zeuden, Edurne pasaban, Edurnek bai, berak esan zuen esan beharrekoa. Txirrindulari edo kirolaria baldimazaret ezagutuko duzuen Markel Irizar. Markel Irizar txirrindulari hoia bizipoz, baita ere bera eta suizidatu egintzen kasu honetan.
haure banekien oso ausarta zela, eta ez zuela arazo gehiagirik izango publiko hitz egiteko. Eta Aitziberrenak, bai, joango naiz, baina, klaro, hain antzez leona izanik, bueno, antzeztu egingo du, edo, eta berak esaten du, berarentzako, bera askatu egin zuela. Eta hortikan aurrera, atera zuen, txioa atera zuen, eta berak jende pilo bati lagundu zian, eta hori ikustean esaten zuen, nik neure buruari lagundu diot. Hor, 10 urteetan gaizkaren heriotzak, suizidioak, sortu zidan mina kanpora ateratzeko aukerarik izan ez dudalako. Orduan, hemen egingo duena da, nola lagun dezakeen, bera ondo dakizuen bezala zuzenbidean lizentziatua da, baina ez du inoiz ere, bueno, nahiago izan dut, oso ondo egina, antzesle bezala lan egin, eta da, sormenak nola lagun diezaioken persona bati dolua eramaten, bere kasua jarriko du. Gero gazteekin joango gara, eta azkeneko hau da, inguru bat gazteekin. Hauek hirurak gazteak dira. Gazteak dira, baina suizidioaren bi aldeak ikusi nahi ditugu. Saiakerak egindakoak batzuk, eta beste batzuk, zoritxarrez suizidioa gertutik ezagutzen dutenak. Orduan baita ere, euren testigantza gazteentzako lagungarri izango delakoan, hor dago. Orduan, hau da programa, izena jarri diogu, ja hor badago, liburu badago lo que no tiene nombre, esan genuen lo que sí tiene nombre, ja bada garaia esateko aizu, honekin arazo da daukagu. Besterik ez, eskerrik asko.